kasetaritzan, kasetaritzaren oinarrietako bat komunikazioa denez, komunikazio hori benetan gertatzen dela, segurtatu behar duzu. Eta hain xuxen, uste dut gure lanaren funtsa hori dela. Hartzailearekin, entzulea izan edo irakurla izan, komunikazioa erresa, xamurra dela segurtatzea. Bai, eta, bueno, lehen komentatu dugun bezala, ba, testuak esan behar duena edo esan nahi duena esan dezan segurtatzea eta, bueno, kasetariaren bidelagun eta laguntzaile izatea ere bai, hain zuzen ere, ba, hori gero irakurleak testu egoki bat har dezan, ezta. Testuen probalekoa gara. Hori da. Lehen irakurleak. Gurekin funtzionatzen badu, ba, igual, funtzionatuko du, gero ere. Beti esaten dugu, idaztea, hain zuzen ere, honen funtsa hori izan pixka batez, idaztea teknika bat dela, ikasi egiten dela beraz, eta landu egin behar dela, ez, artisartzaren moduan. Norberak euki dezakela sekulako talentua, jakina, baina talentu hori zorroztu eta landu egin behar dela, hain zuzen ere, libreago idazteko eta beti gauzak berdin idaztea kondenatuta ez egoteko. Kasetariaren lanak badu sortzaile parte bat, baina sortu alizateko teknika batzuk ere menperatu behar dituzu. Eta utzetik, ez dakit, Bernardo Atxaga izatea oso zaila da. Hori lan duen behar da, lan, artista ikonenak lan egin behar izan dute, Picassok lan egin behar izan zuen, Borgesek lan egin behar izan zuen, eta Atxagak ere lan egin du. Eta gero lan hori talentuarekin ezkontzen bada, ba, amaitza zoragarria da, baina lana ezinbestekoa da.